Kaixo, Irati naiz eta berrikuntza ingenieritza duala ikasten dut IMH kampusean. Ingenieritza honetan ikasleok 3 urtetan zehar enpresa baten alternantzia burutzen dugu. Nire kasuan alternantzia IMH-ko fabrikazio ditugunean burutzen dut. Elkarte programa barruan zentro teknologiko eta enpresa ezberdinekin EcoFast proiektua landu dugu. Proiektu honen helburua fabrikazio aditibo metalikoa eta jasangarritasuna bateratzea izan da. EcoFast proiektua oinarri hartuta nire 3. mailako ikerketa zientifiko-teknologikoa burutu dut. Ikerketan gaur egun hari metalikoz elikatzen den likiz metalietin teknologia, zirbil metalikoz elikatu ahal izateko prozesuaren moldaketa burutu da. Zirbil metalikoa mekanizatu prozesutan sortzen den hondakina da. Hau berreskuratzea eta birziklatzea fabrikazio aditiboko teknologia baten elikatuz ekonomia zirkularra sustatzen du. Guzti honekin biharko egunean ikerketa proiektuak garatzeko gaitasunak lortu ditut.